txirrindulariak.comera astelena da, eta horrek esan nahi du, elkarrizketa bat dugula zuentzat, eta aste honetan, benetan ohorea ematen digun elkarrizketa bat dugu, goi mailako protagonista dugulako Juan Joroz, Kerfarma taldeko managerrak eta kirol zuzendari ere, baita ere, Lizarte taldeko managerra, eta gaurkon dugu gurekin Kerfarma denboraldia nola hasten ari den ezagutzeko, eta batez ere ikusteko ze progresio eta ze helburu dituzten aurtengo denboraldirako. Ongi etorri Juanjo, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta hasteko galdetu nahi dizun ea denboraldi hau nola hasi duzu, lehenengo lasterketak jada lehiatu dituzue, eta jakin nahiko genuke ze sentsazioekin geratu zarete. Bueno, denboraldi hau da gure bigarren denboraldia protein bezala. Bai? Eta hasi gara, lasterketa askorekin, no? Otsaian, Espainian asko daude, eta ere bai Frantzin, Beses eta Alpes Maritimos hurrengo astean izango dira. Eta gogoekin hasi gara, talde oso ongi dago, egia esan, kaia batzuk eta batzuk enfermedade edo, baina uste dut taldea oso ongi dago eta esperantza daukat hurrengo astean kriston nivela emango du ekipo Kerfarma. Orain denboraldia hasieran egia da Espainia aldean lasterketa asko daudela, baina gero egutegia bilatu behar duzue Europan zehar, eta zuek hasieratik atzerrian lehiatzeagatiko apuestua egin zenuten, Frantzian, Italian eta Europako beste herrialde askotan. Hau beti zuek oso argi izan duzue atzerrira joan behar zaretela lehiatzera. Bai, aurten ditugu 24 txirrindulariak eta kriston egutegia, no? Hasieran hasi ginen Espainian eta Frantzian, aurten jungo gea Italiara ere bai, Belgikara ere bai, aurten, eta nahi dugu egin gure lehenengo Grand Tour, no? Baina ez dakigu orainik, Espainiako vuelta. Eta proiektua pausos, aurrera doa. Atzerrian bilatu behar dituzue lasterketak, baina aurten ere helburua duzue Vuelta Espainian egotea, ez? Bai, guretzat bai, dago gure egutegian eta gero ikusiko dugu, no? Baina, gure gauza garrantzitsuena da gure nivela, no? Gure pauso zeman, no? Guk egin beharko dugu gure lana, eta hortik gabiltza, eta, pozik gaude, uste dut daukagu talde, egina dago, gaztea da, baina ja ez da orain dela 2 urte bezala, no? Uste dut, ditugu txirrindulari onak, nivelarekin, eta egutegian ikusiko dugu gauzak oso politak, espero dut. Zuena benetan proiektu gaztea da, 3 urte besterik ez dara mazki profesional mailan, ezin dugu ahaztu Galibier elkartea eta Lizarte taldea urte asko dara mazkitela afizionatu mailan, baina profesionaletan 3 urte ez eskaz, eta gazteak zarete talde bezala, baina baita ere txirrindulariekin, gogoratu behar dugu, zuek Lizarte Kerfarma taldea barkatu tropel profesionaleko talderik gazteena zaretela. Bai, gazteena, azkenean gu ezin zaigu ahaztu gu hasi ginen Lizarterekin, no? Eta Lizarte zer da, talde bat, gazteekin dago lanean urtero, eta da gure naturaleza orduan. Gu nahi dugu jarraitu gure filosofiarekin, bestela hau ez da izango egia, no? Gu nahi dugu egin gure lana, gure filosofiarekin, eta hor gaude. Talde gazteena eta beti Arrobiarengatik apostu egiten, hor duzue Lizarte taldea, aurten 4 txirrindulari igo dituzue, iaz Lizarten zeudenak, eta esan genezake zuen txirrindulari guztien artean, ia danak Lizartetik pasa direla, beraz Arrobiari lehentasun osoa emanez. Bai, azkenean ez da lei bat, no? Daude beste txirrindulari beste taldetik etorri dira, etorri ziren, eta gustora gaude berarekin gainera. Baina egia esan,
Lizarte kriston urte politak ari dira egiten, eta txirrindulari oso onak daude, orduan, pues, horrezegatik daude hemen, no? Bere nivelarekin eta bere baloreak eta filosofia pues, gurekin ongi dago, eta horrezegatik daude ekipoken farman, bai. Txirrindulari gazte asko, esan dugun bezala, eta taldeari lehentasun handia ematen dio zuen arren, beti talde guztiek bezala, izen propio batzuk izan behar dituzue. Aurten ikusi dugu nola Kiko Galbanek Marseillesako lasterketan 3. postua lortu zuela, iazko denboraldi bukaeran Rulladriak paperra oso ona bete zuen Paris-Tours lasterketan, Alex Jaimek ere postu oso onak lortu ditu denboraldi hasiera honetan. Zein uste duzu zuk izango direla taldearen izen propioak urte osoan zehar, denboraldi honetan zehar? Niri beti gustatzen zait hitz egitea taldeari buruz, baina egia esan daude 24 txirrindulariak eta denak ez dira berdinak. Dena dauzkagu helburu berdinak antzekoak, baina izen propioa, uste dut aurten espero pila bat Roger Adriarekin, no? Ze kriston txirrindularia ona da, nivelarekin, karakter, eta berarekin oso pozik gaude, Jose Felix Parrarekin ere bai, maiatzan, ekainan, uztailan, abuztuan, iraian dira bere hilabeteak, eta egongo da hor goian bai, Gero ditugu kriston txirrindulari onak gure ustez, no? Raúl García Pierna, Igor Arrieta, daukagu txirrindulari oso politak, oso politak. Nire gauza honena da, nire ustez gauza honena da, talde osoa ari da aurreratzen, hobetzen, talde osoa, no? Jon Agirre, ibiliko da primeran, ditugu talde oso politak. Beste izen propio batzuk, Raúl García Pierna, Igor Arrieta, benetan gazteak direnak. Raúl García Pierna ikusi dugu Mallorcan oso ondibilizala, maila ona erakusten, Igor Arrieta, pixkanaka profesionaletarako salto hori betetzen eta lehenengo lasterketak egiten. Gazte-gazteak dira, sub-23 mailan baleude lehenengo edo bigarren edo 3. urtekoak izango zirenak, esaten dugu, benetan gazteak direla. Uste duzu, edade aproposan daudela salto emateko edo urte gehiago beharko lituzketela afizionatutan, salto hori ematearen gaztetasun horrek laguntzen du edo esperientzia gehiago beharko luketen. Nola ikusten duzu, zuk hain gazte saltoa ematea? Salto, oso azkarra da, eta gu esaten dugu beti, behar dugu Lizarte urte batzuk, guretzat da oso ona, baina egia esan, Raulekin zen Lizartera eta lehenengo urtean lasterketak irabazi, Espainiako txapelduna, beste lasterketa 2., 3., 4., 2., 3., eta azkenean zu pentsatzen duzu, zer da onena berarentzat, beste urte bat Lizarten edo Ken Farman, eta gu pentsatzen dugu, bai Raul eta bai Igor, beraientzat izango da hobe Ken Farman egotea, eta horrezegatik daude Ken Farman. Azkarra, niretzat Raul eta Igorentzat ez da azkarra, azkenean nivela dute eta txirrindulari oso onak dira, no? Orduan, moldatzen bere bakoitza da bere munduan, no? Eta, Igorren munduan edo Raulen munduan niretzat ez da azkarra Ken Farman egotea. Eta euskaldunak zer? Igor Arrieta, Jon Agirre, Ibon Ruiz, Sergio Araiz, Diego López, euskaldun desente askazue taldean, euskaldun taldea baitzeate, Nafarroan duzuen egoitzarekin, eta euskaldunak, hori da jakin nahi duguna, euskaldunak nola ikusten dituzu Ken Farman taldean? Poliki aurrera doa, Jon Agirre uste dut kriston lana ona ari da egiten etxean, eta ez dakit noiz, baina nabarituko da lasterketetan. Orain dauka kriston dinamika polita, etxean lanean, eta nivela du aldapagoran, kriston nivela du. Eta, ni esperantza daukat. Ibon, negu hau izan da bere negu onena,
eta ea pauso bat aurrera emango duen. Gero Araiz, pues, guretzat da gregario oso ona, no? Azkenean badaki nola tiraka egin, zer egin beharko du, eta bere nivela, ere bai, desente da, oso ona da, eta, bueno, posi. Gero Diego López ere bai, pues da txirrindulari oso ona, kalitatearekin, eta Diego López egongo da lasterketa honenak, ze kriston nivela du. Bueno, posi gaude gure euskaldunekin, bai. Hasieran Espainiako bueltari buruz hitz egin dugu, oraindik ere ez dakigu bertan egoteko aukera izango duzuenik, eta oraindik ere aste batzuk falta dira hori jakiteko, baina bai ia ziurrean gaude Katalunian eta Euskal Herrian bietan egongo zaretela, batetik, normalean lasterketa hauek bertako taldeak gonbidatzen dituztelako. Aurreko astean aurkeztu zen Euskal Herriko itzuliaren ibilbidea, imaginatzet begiratuko zenula, zer espero duzu ibilbide honekin? Bai, gogoarekin gaude ze kriston lasterketa ona eta nahi dut egin, nahi dut ikusiken bere forma honena hor Euskal Herriko itzulian, gero etapa bat dago Leizatik Vianara, eta, esperantza daukat, gure nivelarekin papel ona egingo dugu, bai Katalunia eta bai Euskal Herriko itzulian. Eta hirugarren lasterketa bat Golturran, eta imaginatzet oparia, argi dugu Gerfarma taldeak gauzak ondo egiten dituela, bai txerrendularekin eta bai kanpora begira, komunikazio alorrean eta bar, eta seguro lan guzti horren emaitzea izan da Asok erabakitzea aukera bat ematea Goltur lasterketa bat, Asoren Goltur lasterketa bat lehiatzeko, eta hori Liège-Bastogne-Liège lasterketa izango da, Belgikan, apirila bukaeran, esaten da munduko klasikorik handiena dela, Liejan ospatzen dena, eta zuek aukera izango duzue bertan lehiatzeko, imaginatzen oparie edo sari bat zuek 3 urte hauetan indako lan onari. Bai, egia da, gu ari gara lanean gaude, egunero eta urtero eta hilabetero, no? Pauso bat ematera, eta, azkenean saria da guretzat, no? Liège-Bastogne-Liège da kriston lasterketa, monumento bat, eta hor bakarrik egotea guretzat da asko, no? Baina, ere bai, nahi dugu iritsi forman eta 7 txirrendularirekin forman, eta ea non egongo garen. Ibilbidea dago markatuta eta orain gu pedalak eman. Eta Lizarte, zuen arrobi taldea berebizikoa dana, zuen taldearentzat, ze badakigu, eta esan dugu, zuen txerrendulari ia guztiak Lizartetik pasa zirela, beraz Lizarte berebizikoa da, oinarria da, eta jakin nahi dugu, ea nola dagoen Lizarte, nola ikusten duzun? Lizarte dago ongi, Lizarte guretzat da oso garrantzitsua, azkenean etorri gara hortik, Lizartetik etorri gara, no? Eta, txirrindulari gaztearekin dago, eta uste dut dago kalitate pila bat, eta, lasaitasunarekin iritsiko dira txirrindulari oso onak Lizartetik. Urtea denboraldia hasi besterik ere ez da hilabete lehiatzen, baina seguru zuek ikuspegi orokor batekin ikusten ari zaretela urtea. Badakigu zuri urtea bukatzea edo urte amaieran Madrilen, Vuelta Espainian taldearekin egotea gustatuko litzaizuke, Vuelta Espainia bukatuta. Hoi helburu handiena da, baina ikuspegi orokor batekin denboraldiari nola bukatzea gustatuko litzaizuke, ze planteamendu egiten duzue denboraldia garatzeko? Ilusioa ditugu, no? Azkenean bai egin Espainiako Vuelta, baina batez ere nivelarekin, no? Uste du daukagu plantilla ona eta harro gaude gure txirrindulariarekin, no? Eta gu daukagu esperantzak eta badakigu oso zaila da eta bar, baina gure ilusioz da lasterketak hor disputatzea, egia esan, bai Vuelta Espainia, bai Paris Tours, bai edozein lasterketa, no? Eta lan egiten dugu horrexegatik. Eta nire
dena ongi egiten bada zer da, pues, txirrindulari guztiak pauso bat aurrera, eta 4-5 txirrindulariarekin lasterketak disputatzen, ez dakit irabazten edo ez, baina hor podium bai, eta dudari gabe kriston paso aurrera eman, no? Eta aurten egongo garen Lies Baston Lies, eta ea non egongo garen urrengo urtean, bai. Eskerrik asko, Juan Joroz, beti bezala gu hartzeagatik, plazerra zurekin, zu bezalako protagonista handi bat izatea gure elkarrizketetan. Sorterik onena, denboraldi osoan zehar, bai, eta noski batez ere lasterketa, oain dituzuen lasterketa hauetan, Espainia hegoaldetik, baita ere Frantzian lehiatuko zarete. Espero dugu emaitz oso onak lortzea, eta seguro Euskal Herrian apirilean elkarriko dugula. Eskerrik asko, Juanjo, eta hurrengo arte.